danik, aniztasun klimatikoa. Lehenik eta behin, aipatuko dugu klima ozeanikoa, urdinez ikusten duguna. Bestetik, ikusiko ditugu klima mediterraneoa. Aipagarriena. Gero, honen barnean aurkituko ditugu 3 azpimota azalduko ditugunak. Bestetik, mendiko klima aurkitzen da oso erraz mendikate nagusietan. Altitudeak markatzen du klima honen edo ezaugarriak. Bestetik, Kanariar uhartetan klima azpitropikala deritzoguna aurkitzen dugu. Honen barnean ezberdintasunak bereiziko ditugu. Ikusten duzuenez, hemen horiz margotuta agertzen da beste klima mota bat. Guk sartuko dugu zona hau, klima azpilehorra deritzoguna, Mediterraneoen barnean. Gero azalduko ditugu beraien arteko ezberdintasunak. Kostakoa, barrukaldekoa eta klima mediterraneo azpilehorra. Klima ozeanikoa iparraldetik eta ipar-mendebaldetik hedatzen da Pirinioetatik Galiziara. Klima oso euritsua da hau, normalean 1000 milimetrotik gorakoak izaten dira modu erregularrean banatuta urtean zehar. Paisaia, landaretza hemen oso berdea da. Temperaturak leunak izaten dira itsasoaren eraginez. Adibidez, hemen sartuko genituzke Donostia hiria, Llanes, Santander, Vigo, Oviedo, eta bar. Irudi hauetan ikusten duzue klima honen landaretza adibide bat, kokapena mapan eta Santanderreko klimograma. Nahiko euritsua urte osoan zehar ikusten duzuenez. Klima mediterraneoa. Lehenik eta behin kostaldeko klima mediterraneoa aztertuko dugu. Kostaldean zehar hedatzen da eta Balearretan hedatzen da. Hemen euriak irregularrak izaten dira, 400-800 milimetro gutxi gora bera daude urtean zehar, batez ere udaberrian eta udazkenean. Neguak leunak eta laburrak dira, eta udak aldiz luzeak eta oso beroak. Batez besteko urteko temperatura 15-18 gradu zentigrado inguru daude. Eta hiri nagusiak edo aipagarrienak izango dira Denia, Valentzia, Castellón eta bar. Barrualdeko klima mediterraneoa, mesetan, Ebroko depresioan, Guadalquivirreko zati batean eta Alicanteko probintziako iparraldean kokatzen da. Muturreko temperaturak izaten ditugu, 25 gradu eta 13 zeru azpitik gradu zentigradoen artean izaten ditu. Neguak luzeak eta oso hotzak izaten dira. Eta udak oso beroak izaten dira. Prezipitazioak oso urriak dira, gutxi gora bera 500 milimetro inguru urtean. Hemen mapa honetan ikus ditzakezue klima mota honen lurraldeak zeintzuk diren. Eta, normalean hemen ekaitzak agertzen dira, prezipitazioak ekaitz moduan agertzen dira uztaila eta abuztuan.
Alkoi, Villena, Requena, hiriak aipa ditzakegu hemen. Azkenik, klima mediterraneoaren 3. azpimota, klima mediterraneo erdi lehorra deritzoguna azalduko dugu. Lurraldearen hego-ekialdean agertzen da, Murcia, Alicante eta Almeria inguruetan. Hemen bai euriak oso urriak izaten dira, 300 milimetrotik berakoak urtean, eta oso lurralde lehorrak izaten dira, lehorte handiak egoten dira hemen. Aipatuko genituzken hiriak, Alicante, Murcia, Almeria, Lorca, Cartagena izaten dira. Mendiko klima, mendikate handietan agertzen da, Pirineoetan, Iberiar sisteman, mendikate zentralean, Kantabriar mendikatean edo Penibetikoan agertzen dira, kokatzen dira hemen, eta neguak oso hotzak izaten dira, udak oso freskoak, prezipitazio oso ugariak, gero eta altuago, gero eta prezipitazio kopuru handiago izango dugula argi dago, eta askotan elur forman aurkituko ditugu. Iparralderantz begira dauden maldak hotzagoak dira, hegoaldekoak baino. Hemen argi ikusten da klima honen kokapena, eta hemen daukazue Navacerradaren klimograma oso euritsua dena, adibide moduan, eta kliserie bat daukagu. Altitudean igotzen garen heinean, landaretza mota edo espeziak aldatuz doaz, eta hemen adibide bat duzue Pirineosena. Klima azpitropikala dugu, azkenik, Kanariar uhartetan emandakoa, tropikoarekiko hurbiltasuna da klima honen jatorria. Alizioen presentzia eta egoten da, eta temperaturak urte osoan zehar beroak dira, 22 eta 28 gradu zentigrado bataz bestekoa. Prezipitazioak oso ezberdinak izaten dira, irlaren arabera, leku batzuetan oso ugariak izaten dira, eta beste batzuetan aldiz oso urriak. Batez ere, hori bai, neguan emango dira. Kanarietan ez dago ibairik, horregatik da, eta euria egiten duenean torrenteak eratzen dira. Hiri nagusiak edo esanguratsuenak izango dira Arona, Santa Cruz de Tenerife, La Restinga, Arrecife, eta bar. Klimograma hauetan, nabarmentzen dira ezberdintasunak Lanzarote eta Tenerife irlen artean, Lanzarote asko zikuagoa da, Tenerifen altitude handiko gailurra egoten da, teide, eta hemen altitudearen arabera ikusten dugu asko zeuritxoagoa dela. Espero dut modu honekin errezago egingo zaizuela klima mota ezberdinak errepasatzea eta tutorial hau erabilgarria izatea. Eskerrik asko.